Bueno, gaur ez duzu arraunik egin, baina entrenatzera atera zarete itsasora eta zelan zegoen itsasoa. Oso mugituta, horretik ez gara atera, zailtasun asko izango genituzke. Baina zer egin duzu estropada arraun egitearen ordez? Entrenamentu normala egin dugu, baina hemen geudenez aprobetsa dugu itsasora joateko. Olatu asko egon dira eta nahiko tarte egon da, baina ondo dugu. Zelan, zeinen kontra, eta estropada egin, baina zeinen kontra aritu barko zinateke gaurko estropadan. Gukak eterako genituen bi traineria eta beste mundakako traineri baten aurka, baina ez dugun bezegin, ez gara zer. Eta estropadak dauzkazutenean, urduri jartzen zara, ez zara jartzen urduri, taldea urduri jartzen da, nola sentitzen dituzen momentu hori? Ni normalan urduri jartzen naiz irtera ematen dutenean, baina gero hasten denean kontzentratu egiten naiz eta joaten naiz gure helburua lortzera eta saiatzen gara batela lasai mantentzen. Eta oso ezberdina da itsasoan arraun egitea edo ibaian arraun egitea, normalean errekan egiten ditugu entrenamenduak. Ezberdintasun handia dago? Bai, oso desberdina da. Bala zertzerako momentuan eta ateratzerakoan asko nabaritzen da. Eta olatuek zailtasun asko hartzen diote. Eta zein da denboraldi honetako hurrengo helburua? Zeintzuk dira dauzkazuen hurrengo estropada? Hile bat edo egongo gara entrenetan eta 2 edo 3 regata dekoguz, baina ez nago ziur noiz.